Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu makina virtualak zer diren eta nola funtzionatzen duten. Makina virtual bat da gure makina realaren barruan beste bat izatea. Hau da, bat edo bi, gure kasu honetan Windowseko makinan izango dugu Linux makina bat, Ubuntukoa hain zuzen. Bizkatarraroa sonatzen da, baina hala da. Horretarako programa batzu daude, makina virtualak montatzeko, eta gure kasuan hau izango da. VMware Workstation. Zabalduko dut, eta ikusten dugu hemen zer daukagun. Hau da, gure makina virtuala, VMware Workstation 12 playerra, eta ez gara sartuko hemen. Ikusiko dugu zuzenean programa zela muntzatzen duen. Eginda dago makina virtual bat, Ubuntu sistemakoa, eta hori arrankatuko dut. Baietz, eta orain ikusten baduzue abiaratze normal bat bezala hasten da. Daukagu, hemen behan ikusten baduzue da gure makina Windowsekoa, hemen dago VMware Player programa, eta horren barruan edukiko dugu, esango dugu beste ordenadore bat, beste sistema eragile batekin, gure kasuan Ubuntu. Arrankatuko du. Hemen dator. Kontutan eduki behar dugu, baliabide bakarra daukagula. Hau da, memoria, CPU eta gauza guztiak bakarra direla. Orduan, eta bi makinak erabiliko dituztela. Beraz, mantsoago jutea makina normala da. Orduan, Ubuntu 14.04 abieraziko da. Abieraziko da, eta hemen daukagu, pantalla txikian, nahi badugu handiagoa egin, hemen daukagu Ubuntu bat pantalla osokoa. Eta ikusteko, orain hemen Ubuntu daukagu, eta hemen daukagu Windowsa. Hemen daukagu Ubuntu, eta hemen Windowsa. Eta izan dezakegu biak ere bai. Hemen daukagu Ubuntu leiho batean, eta Windows beste leihoan. Batetik bestera aldatzeko sagua, egin dezakeguna da Control Altekin. Control Alt. Eta honek gero ematen digun erreztasun pila bat. Fitxategia mugitu batetik bestera, eta holakoa osan. Funtzionamentu normalerako gehiago ez da jakin behar. Makina VMware kargatu, eta horren barruan zer da bera, Windows, Ubuntu, kargatu eta jazta. Besterik gabe, hau izango ditzake makina virtualei sarrera. Hurrengo bideo arte.